Ba, egia da, mahai gainean aukera biak daudela, baina aukera bietan ere beti ere arazo berberakin aurkitzen gara. Eta, hau da, ze aukera egongo liateke Nafarroan gauza bat ero bestea hobesteko. Hau da, momentu honetan, bai da egia, Amaiurrekin adibidez eman dian emaitzak, ba, abertzaltasunan baitan Nafarroan eman diren emaitzarik onenak esan diala, osea Amaiurrekin eta sekula ez da izan Nafarroan Madrilekiko erakundetarako bost ordezkaritzik bi abertzalea izatea, baina horrela izan da ere oraindik gehiengoa ez da abertzalea. Eta gehiengoa abertzalea ez den enean, edo eta plantatzen du erdibide bat, erbide bat, nun gehiengo sozial bat, baina horrek ekarriko luke momentu honetan, ez da, ba, alderdi sozialistako, bertako alderdi sozialistako babesa jasotzea, eta ikusten dugu alderdi sozialista PSN ez dagoela hildo horretan, guztiz kontrakoa baizik, edo eta erdibideko, edo luze biderako estrategia batetan sartu beharko ginateke, nun gehiengo bat sortu beharko litzateke horretarako. Aukera biak daute, ezta? Baina ikusi beharko genuke Nafarrek, beraiek, zeri emango lioketen, osea, esaten ari garenean, independentziako pausoa emateko aukera emango litzateke Nafarrotik. Bai, eskezua izan daiteke, baina eta hegoaldeko lau lurraldetako autonomia bat eratzeko ere aukera emango litzateke Nafarroen babesarekin, ba hori ere ez daukagu argi. Orduan, aukera biak daute, eta nik mahai gaina botatzen duena da, ba, momentu historikoak aprobetsatzen ere jakin behar dira, eta ze momentu historikoak, ba, ero aukerak sortzen dira, ba, gian, logoita mat, berrogei, berrogeita mat urtetik behin, eta ikusten ari gana da, oin momentu bat ona daukagu, Kataluniako egoerak ere gure alde egiten du, eta momentu altzen denean ikusi beharko da, bueno, edo eta luzera behirako estrategia horrekin segitu, edo eta aukerak, momentuan sortzen dian aukerak, baliatu edo ez. Ez da galdera erresa, baina momentuan erantzun beharko da.